Bueno, hementxe ditugu emaitzak, epaimaiak emandako emaitzak. Zuen izenak esan ala, iozat jeste pixkanaka eta azkeneko esango ditugu lehenbiziko eta bigarren gelditu dianak, bai? Orduan, iozat jeste, oain, Iratxe Gereska, Maialen Ugalde, txalo bero bat, Maialen Izagirre eta Andoni Izagirre, beste txalo puxkate, eta Lierni Tolosa eta Ainoa Adarraga. Bueno, eta jarraian bigarren lekuan gelditutakoak Garazi Otaegi eta Sara Iriarte. Txalo bero bat. Txalo bero bat. Eta urtengo irabazleak Hernaniarrak, Eider eta Lierni Tolosa. Bueno, mila esker denei etortzatik, partaidei indako lanagatik.